Etxita daude Agurain eta Egirozeko nekazariek ia dena galdu dute txingorrekaitzaren ondorioz. Neko 80 geratuko dela lurzoruetan, hau ezin da jaso. Urte osoko lana da. Datu ofizialak ez dituzte oraindik, baina nekazari bakoitzeko 10.000 eta 20.000 euro artean galdu dituztela uste dute. Orain diru hori berreskuratzeko, orain usta jaso behar genuen eta kooperatibak edo gobernuak edo, erusten duena eman behar zigun dirua eta ez digu emango. Arabako lautada soroz beteta dago, joan den irailean landatu zuten eta txingorrak dena ondatu du. Hemen dau garia, dau garra-garra, nahiko hurbil dau abak edo daude abak, eta dana zuritutak eta destrozatutak bai. Kalteak kalte aurrera begiratu behar dute. Seguruekin harremanetan jarri dira, baina jakin badakite ez dutela galdutako guztia berreskuratuko. Peritok ere kalkulatzen duena, baina betik ez da eskalte guztia inoiz ez dira kobratzen. Ilusio ez da inoiz galtzen, orduan, badakigu aurten ibiliko gara alan edolan, baina hau ez da bukatzen. Lurrak lehenbailen lantzen astea da euren helburua, dagoeneko datorren urteko uztari begira daude, baita zeruari ere.